i suoi scuoli. Ciao Rodi, Alba. La leggera, all'interno di Senaria.
punta. Ahí viene Llórene, vaya Llórene. Julen Alberdi txikia Labarra. Julen Alberdi txikia. Hogeita 14 minutu erdiko lana burutu du Mikel Larrañagak 16, kana erdiko Pago Egur 2 erdi egiten. Bueno, Mikel, hemen zaitugu alboan, aurrena eskerrak hemen egotearren, eta tira zer sentitu duzu, aizkoran aritu zarenean hemen txastea zuko pilota leguan. Bueno, eure baitzo haien guztua hasi naiz ez. Neure martxa batien da lelego nire iruipena zan hasi eta aldi handu jenak entzia ez da. Kendu jot, ni nahi nun aldi azeratik da gero tapata bat nire martxa baten jundaiz da ez ondo erten dit. 16 kana erdiko lan gehiago ere bazenuten, kana erdiko enborrak, kana erdiko jatorrak biziren, beste 13 uste dut hirurogei jontzakoak eta oinbikora iristen ezena beste bat ere bazenuten, azken bi enborrak ziren gogorrenak eta horiek moztean horietako bat 2 minutu eta 59 segunduan bota duzu, beraz 3 minutu eskasean, han denbora gehiagitxo pasa duzula esan digu Jose Ugarteburuk, zure sentsazioak nolakoak izan dira eta enbor horretan jakin nahi genuko adarrik atera zaizun. Bueno, ez eura ondi jo ezan bestietan baino eta barrune pixkat lehortxo ezan da horretxeatik pasatu denbori ez, eura ondi jo eta pixkat barrune lehorro eta... Txikia eta otain hori ere, enbor baten aldeaz atera diozu une askotan, antzer pasazaizu burutik? Bueno, ez, nire zehazan
tarte horrein hasieratik bukaera behin hoi atea joten din martxa horrein zehitzi ez, da behin margen horrein zuezen din, askoan dela zailo hartuzu, eta hor ondagakua. 2020 garren urtea ere hementxe dugu, hemendik ordu batzuetara hasiko zaigu, jakingo duten azten ikusleek ere, zer eskatzen diozu 2020 garren urteari, Mikel? Bueno, aurtengo bezala beste urte polit bat agarraite den, da okero ez da jela izan behitzet, alba aldima hobio. Zein izango da zuek orain duzuen urrengo txapelketa? Oin ja, binak hasiko zagu, aste honetan bertan asteuka eran, da horri heldu beharko jo. Zein izango duzu bikotekide? Rekondo. Rekondo leitzarra izango duzu, eta txapelketa ona osatzen duzuen. Mikel Larrañaga, mila esker, eta ondo bukatu urtea, eta datorren urtea ere ondo has dezakezun. Mila esker, Mikel. Bale, zuei. Hau esek Mikel Larrañagaren hitzak.